pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Barbantxo. Baziren behin senar emazte batzuk. Eta barbantxorekin bizi ziren. Barbantxo txikia zen. Senar emazteak mendian egiten zuten lan. Bai, txandaka joaten ziren mendira lanera. Eta emaztea mendira joaten zenean lanean, senarra geratzen zen etxean barbantxorekin. Eta bazkaria prestatzen zuen aitak. Eta bazkaltzeko orduan, aita bazkariarekin mendira joaten zen, emazteari bazkaria eramatera. Eta horrela egiten zuten txandaka. Egun batean, aita mendira joan zen lanera. Aitari tokatzen zitzaion. Baina, egun horretan, barbantxoren ama doministikuka hasi zen. Atxiz! Doministikuka geratu gabe, eta mukiak zeriola. Ai, buruko mina. Gaixorik zegoen, eta ohean sartu zen momentu batez, ea pixka bat indartzen eta osatzen zen. Eta barbantxo etorri zen, amatxorekin ohe ondora. Lasai, amatxo, lasai, nik lagunduko dizut. Bai seme, eskertzen dizut, lasai. Baina amak bere barnean pentsatzen zuen gaixoa barbantxo. Hain txikia da ezin didala lagundu. Baina barbantxok bere amari pentsamenduak irakurriko balizkio bezala, honelaxe esan zion. Amatxo, gaur nik eramango diot bazkaria aitatxori. Bai seme, egitan? Bueno, baina kontu zibili, bai amatxo, bai, lasai. Barbantxo pozik gurasoei laguntzeagatik segituan hasi zen gauza guztiak prestatzen. Saski bat hartu zuen eta bertan ogia eta edatekoa sartu zuen. Labana batekin, ogia mozteko. Zer gehiago? Eltzea falta zaio. Eltzea nola zegoen ikustera gerturatu zenean, ea barruko gauza guztiak ondo egosita zauden. Ikustera gerturatu zenean, konturatu gabe eta nahi gabe irristekin eta barbantxo. Eltze barrura erori zen, ai gaixua, hain da txikia barbantxo horrela garbantzu txiki bat bezalakoa. Eskerrak barbantxuk igerian ikasi zuen, ia bestela babarrunen artean itoko zen. Beno, barbantxo, eltzeko paretetatik goruntz saiatzen zen, baina ia goran zegoenean irristekin eta berriz ere barrura erortzen zen. Ai, baina oso tematia zen, ez berriz ere saiatzen zen. Bazijoan eltzearen paretetik gora, eta berriz irristatzen zen, baina berriro saiatzen zen. Eta azkenean, barbantxo, eltzetik ateratzea lortu zuen. Ai, ia barruan geratu naiz babarrunen artean. Baina, beno, aitarentzako gauza guztiak astoaren gainean jarri zituenean eta astoa prest egoenean, barbantxo astoaren belarriko zuloan sartu zen. Astoak soberan eta askotan juntzelako bazekien ezagutzen zuen mendirako bidea. Eta antxe zijoazen biak barbantxo eta astoa biak bidetik lasai pozik mendirut, eta bapatean mutil batzuekin aurkitu ziren bidearen erdian. Eta ez ziren mutil oso jator batzuk izan ere. Ez, badakizu ezer egiten hasi ziren. Iseka egiten eta barrez lertzen. Begira asto hori, bakarrik doa eta. Eta beste batek esaten zion, ez dut uste, astoa hemendik baldin badabil.
nagusia ez da oso urruti ibiliko. Ez ba, motel, ez ba, ikusiko dek nola, astoa bakarrik dabilen. Eta mutilak, badakizu zer egin zuen, astoa ostikoka hasi zen eta tanpa ostikoa, eta beste ostikoa, zirti eta zarta eta zirti, ostikoka eta ostikoka. Ikusten dezue, esaten zuen mutiko xelebreak. Hemen ez dago inor, astoa bakarri dago. Eta zirti eta zarta eta zirti, ostikoka jarraitzen zuen mutiko horrek. Eta bere lagunek barre eta barre egiten zuten, baina ez omen zen nagusirik etortzen. Baina horrelako batean, mugimenduekin horrela aztoratuta, Barbantxo astoaren belarritik horrela gerturatu, azalaratu zen horrela kanpora, eta oiukatu zuen, arraioa! Utzizak astoa pakean! Mutilak, harrituta, iesi korrika alde egin zuten. Eskerrak. Eta Barbantxo berriz ere, astoaren belarriko zuloan sartu, eta aitaren gana joan ziren mendira. Eta aitaren gana iritsi zirenean, abenturak eta historia guztiak kontatu zizkion aitari. Eta nola hau gertatu zen, eta gero beste mutilo batzuk agertu ziren, eta elkarrekin bazkaldu zuten. Bazkaldu ondoren, Barbantxo berriz ere herrira itzuli zen astoarekin. Baina herrira iristen zegoenean, lehengo mutil horiekin berriz ere aurkitu zen. Nora zoazte galdetu zien Barbantxok. Eta mutilak erantzun zioten, apaizaren gana goaz. Apaizaren gana? Zeba, baduelako guretzako zerbait jateko. Zuekin noa, esan zuen Barbantxok. Baina mutilak ez zihoazen apaizaren etxera gonbidatuta. Baizik eta meriendatzeko askaritarako zerbait lapurtzera. Apaizaren etxera iritsi zirenean, mutilak horrela kontu handierekin gela batetan sartu eta gauza pila bat kendu zizkien apaizari. Ogizatiak, pastel goxoak, urdaia denetarik. Eta Barbantxok hori ikusi zuenean, badakizu ez ere egin zuen? Oi, ze urdai goxoa! Ze goxoa, ze janari goxoak dituen apaizak! Isiliai, esaten zioten mutilak. Benetan goxoa, apaizaren janariak, ze goxoak! Barbantxok oihuka egiten zuen altu, nahita mutilak harrapatzeko. Apaizak oihu hoiek entzun zituenean, korrika gelara gerturatu zen, baina mutilak alde eginda zeuden. Baina nor zegoen oraindik hor? Barbantxo gaixoa, Barbantxo harrapatu zuen hortxe guandik angelatik atera gabe. Eta mai gainetik salto bat eman, eta korrika alde egin zuen Barbantxok. Hain zen txikia Barbantxo, baina hain txikia, belar baten atzean eskutatu zela. Apaiza belardi guztian ibili zen bila, baina alferrik. Ez zuen Barbantxo aurkitu. Eta orduan bere etxera itzuli zen berriz ere. Eta Barbantxo hortxe zegoela belarraren atzekaldean arnasa berreskuratuz. Justu, bapatean behi bat zebilen belarrean, larrean belarra jaten. Eta behia konturatu gabe, Barbantxo horrela erdilokarturik zegoela, behiak belar zati hori jantzuen eta Barbantxo barrura. Iluntzean, apaizaren behia jeizten duen maik, apaizaren behia ez, herriko behi gehienak jeizten ditu maik. Esaten dute oso esku onak dituela eta behiak oso gustora egoten direla berarekin jeizten dituenean. Gainera esaten dute, maik jeizten dituen behiek ematen duten esnea oso goxoa dela. Maili hortxe zegoen
Beia jeisten eta jeisten eta jeisten, eta batean ahots bat entzun zuen. Ui, zein da? Nondik dator ahots hori? Baina, bueno, ez zion kasorik egin, eta Beia jeisten jarraitu zuen, eta jeisten jarraitu zuen. Hemen nago! Hemen nago! Entzuten zuen Magik. Hasieran, pentsatu zuen Beia zorginduta zegoela. Baina, belarria hobeto zorroztu, hemen nago! Entzuten zuen, eta Magi segituan konturatu zen. Nik ahots hori ezagutzen dut? Barbantxo da! Barbantxo! Not zaude! Eta Barbantxok, Beiaren barruan! Eta nola aterako zara Beiaren barrutik? Galdetu zion Magik. Eta Barbantxok erantzun zuen, Beiak kaka egiten duenean! Eta hala gertatu zen. Beia belardian zebilen, eta kaka mokordo handi bat egin zuen. Eta hantxe atera zen Barbantxo, zikina. Eta lasai, etxera itzuli zen. Eta handik aurrera, pozik bizi izan zen Barbantxo bere gurasoekin. Eta egia ala gezurra, begien artean sudurra. Badator txoro-txaranga eta Di Iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com. Marrazkilarien txokoan. Kaixo lagunak, hemen txegaude berriz ere marrazkilarien txokoan. Zuen txokoan. Gogoratu, gaur ikusiko ditugun marrazkiak bezalaxe, zuek ere bidali ditzakezuela. Nahi duzuen marrazkia, nahi duzuen koloriekin. Bai, hemen behekaldean ikusten duzuen helbide honetara, bidali behar dituzue marrazkiak. Gogoratu, zuen izena eta adina jarri behar duzuela. Nik jasoko ditut marrazkiak eta denak ondoren ikusiko ditugun marrazkiak bezalaxe ikusiko ditugu. Bai, beraz, animatu eta gaurko marrazkiak ikustera animatzen zaituztet. Hementxe daude, gozatu! Badator txoro-txaranga eta Di Iporruren Euskal Herriko bira.
Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com